Ota motzetik hau emanaian, zeneukan zuk zuzenean, ezin izan data triste asko, etxidezu azkenean, saiatu nabil denbora luzean, ala esan dezu baina lortuko dezu egunen batean. Oso euskalduna da Goierri baiara, guk asko maite dugu gure hizkuntza euskara, eta eman behar da behingoan bultzada, berak inaterako gera gu plazara. Larai, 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 gera gu plazara. Sagardoa dago, eta nik aurkoan dut hau noski nahiago. Bakoitzak erangoitu gaurkoan bitrago, norbaiten nahi alko du hau baino gehiago. Larai, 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 hau baino gehiago. Naiz kanpoan dagoen giro itz umelan, lehenengotik kantatu dakigun bezela, ta bukatutakoan zabalduko pela, orduan barrenean nolako epela, orduan barrenean nolako epela. Politikoek izaten dute kanpainan beren aukera, egun hoietan izaten dugu promesa gezur ta zera. 11 aldiz errepikatu oi duten ez gauza bera, nigatik denak joan daitezke haize freskoa hartzera. Haintxe jungo nitzake gustora kanpora, urduria bainago ez oso gustora, bertxotarako falta baitzaigu ganora, baina itxaron egin beharko gerora. Goitikan nago orain, beraka begira, gaurko egunak badu nahikoa dizdira. Nola debaldekoa genduen sikira, ara nola etorri dan jendea herrira. Aukera ezin zaigu berriro igaro, urte betea degu itxaron luzaro, argi hori hor daola ni nago akabo. Mesedez kendu zazue erabatzearo,
mesedez kendu zazu erabatzearo. Igual hemen txen esaten dana, igual ez dago esaterik, baina une honetan hartu behar dut barnetikan indarrik. Baina bizitza aurrera doa, ez dago buelta hartzerik. Mundu honetan ez dago atletik, baino bezalako talderik.